1989 1989an Carreto baserrikoa da. Baina 12 urtetatik Leitzan bizi da. 16 urterekin ingeniaritza ikasten hasi zen Arrasaten, baina ikasketak utzi eta euskal munduko kulturan sartu zen, ezta? Buru belar. Hasieran euskaltegiko irakasle eta gerora idazle. Kazetari lanetan hasi zen, egunkarietan artikuluak idazten. Egin, Diario Vasco, egunkarian, Arraun. Eta aldi berean poesia lantzen. Bere lehenengo poesia lanarekin, Joanes Diraolaren poema bilduma, Irun saria irabazi zuen, 84 urtean, eta sariak animatu zuen literaturaren munduan sartzera. Kazetari lanengatik ere bi urtetan jaso zuen Ricardo Arregi saria, eta ordutik idazle eta pentsalari gisa jardun du, eta batez ere saiakerak eta ikerketa lanak argitaratu ditu. Azken hamarkada hauetan. 21 liburu argitaratu ditu, 20 xeo, ja izan dira gehixo. Kontuak emaztek erantzun ditu, letretakoa naiz. Eta, bueno, sari pila ere jaso ditu. Aipatutako ez gain, asko esaria, Nafarra Ateneo saria, Salvador saria, BBK Euskal Zaindia, bueno, bere liburuen... Baina honen, honek hainbesteko horik ez dut jasak. Hortxe, hortxe. Horain di. Ez, ez, badakin. Ni ja, goia jo nuen, ja, beti bera edu naiz. Hau beti korako, hau beti korako. Erran, inoiz ere. Bere lanen, bueno, zerrendatxo bat irakurtzeagatik, bueno, poesia arloan erratugun bezala joan ez dira olaren poema bilduma. Emili, hemen duguna, Iraingo Apaiz gaztearen katutu bizarra, Isileko katutuak, gero badu kaier bat 20. Mendeko poesia bilduman, artikuluen bildumak ere Zurian zirika, etorrerakoak, Trapuan pupua, eta batez ere aipatzekoak dira, nola ez bere, saiakera liburuak, ezta? Banaka batzuk ere aipatzeagatik, bueno, bi erreferentzia, bueno, denak, baina niretzat erreferentziazko bi bat dira, bi dira koloreak euskal usarioan eta euskarak sorgindutako numeroak. Gero bertze batzuk, Marasmus Femeninos, Leitzako errege erreginak, obra erraldoia, Goizueta eta Aranoko hizkerak, Dakiguna ikasten, eta azkenak, azken urteotan, izan dira Trabukoren kantuaren misterioak, Goizuek Montagona, Goizuetan bada gizon bat, eta Ilen Xarma. Bale. Nire liburu beltza. Beltza. Ez novela beltza, baizik eta liburu beltza. Bai. Bueno, zinmaz, gero pixka bat bere mundua, mugitzen den mundua badakizue zein den, euskal literaturarekiko zaletasuna, bi idazleri zor diela ere aitortu du, edo aitortzen du, askotan, bat litzateke Joseba Sarrionaindia, maite du ez bakarrik bere literatura, bere erudizioa, baizik eta bere literaturarekiko jarrera, ezta? Nola bizitzen duen bere literatura bizitzeko modua, ezta? Eta bigarrena, en fin, baldin baduzue berarekin maia partekatzeko plazera, hau do, aterako zaizue Eduardo Gilberaren zena. Ez da, nonbait, bai, bere mundutxoa ere maite du, fin, eta bere erudizioa, bere argitasuna, bere ikerketa egiteko grin hori, ez da. Eta gero, bueno. Bere patologia guziekin. Bere patologia guziekin pertsonalak ere, bai, onista solastu gara horretaz, fin, baina, bueno, idazleak olakok dira eta olakok gara eta idazleak baldin badu zerbait da bere harrikada horrengatik, ezta? Beti bakotsak du pedrada berezi bat. Orduan hemen duzue batziku eta bere pedrada. Orduan bueno, gaurko bere harrikada berezi berezia. Bueno, gaurko gaia badakizue, bueno, jarri genuen
zera, berez, en fin, pentsalari da, en fin, herri literaturari emana dago, baina gero nonbait egiten duena da, pues, biltzen ditun gauzak, ez da biltzaile hutsa, ez da? Egiten duena ez da aditzen duena, edo biltzen duena idaztea, baizik eta nonbait berak birtziklatzen du eta botatzen ditu edo bere ideiak edo bere hausnarketak, ez da? Orduan, bere azken ideien artean, da Bausa jaunari buruzkoa, nonbait badu bere ikuspuntu propioa, ez da? Aurten, agertu zen, liburu honetan, Palmirak argitaratua, eta 19 idazle nafar, bakotxak nik ere badut nire parte hartzea, bakotxak, bueno, balira idazleak, mota askotakoak, adin askotakoak, orduan bakotxak ere bere estiloan, pues, idatzizun narrazio bat, eta bere kasuan, nonbait azaltzen du bere Bausa jaunari buruzko teoria, bere ideia. Orduan, bueno, hori da gaurko solasaldiari jarri genion titulua, ez? Nik uste gaineraz erakargarria dela. Jarri izan bagenu gaurko mitologia edo ez daki zer, mitologia zaleak eta ez daki zer, igual, sobera hundia edo sobera teorikoa edo jarri genion hori, orduan izan dugu parada solastiko horretaz eta nahi duzuen guzietaz. Patxikuk ematen du horretarako eta askoz gehiago dako. Orduan, bueno, azten algara. Bueno, nik uste irakurri gero egingo dut, a ber, pixka bat nik esaten duena eta idatzita dagoena, a ber, bueno, honekin lotuz pixka bat. Pentsalari esan du, a ber, esken niri hitz batzuk joa da hundi xamarra egiten zaizkit, ez? Eta ez dut apalkerietan erori nahi, eh? Baina esan ez duenetako gauzetako bat pixka honek esan dakoa erantziz, esan nahi dut, esanen dut, modu generiko batean, nik azkeneko urte sail bat, eman dezagun 30-40 bat urte, aritu naiz, gehien bat lehentza eta goizutako eliza artxiboa eta udal artxiboak aztertzen. Eta nire teoria generaletako bata, ikusten duana edo sumatzen duana, beti ere nik esaten duana da euskal mundu honetan, euskal kultura ari naiz eta euskal kultura abertzaleaz, ohartu naiz pixka bat despreziatuta edo behar bezala baloratu gabea dagoela bertati bertara daukagun altxorrogi, esan edo. Udal artxiboa eta eliz artxiboa, ez? Eta 500 bat urteko historia, 16 bat garren menderako behintzat, lehenago ere badira beste gauza askoa. Baina eliz artxibatu da, artxibatu bintzat, azkeneko 500 urteak oso ongi aztertu dituzke. Eta ni mundu txortan sartu nintzenean, lehen dika pixka bat euskerazko kontu, hemen, bueno, mitologia dela eta mila gauz dela irakurri eta zehatu, eta ohartu nintzen, nola esango nuke ba, asmazio asko zegoela, alegia, aztertu gabe esandako gauza asko. Eta gero artxiboak aztertzen hasi nintzenean, ohartu nintzen horko gauzak aztertzerakoan, argitu zitezkela, nolabait, oker esandako gauzak gure eman dezagun, aber, oso atzera joan gabe, pues, nazionalismoan sorreran, edo pixka gure kosmovisioa euskaldun mundu txonentakoa indakoa pues, eman dezagun Barandiaran bat, eta hasi zirenean pues, lekuguna bat, eta hor Gazteizko eskola, eta bueno, horiek sortu zuten hori, bueno, zerbait sortu behartzen. Eta berak gehien bat hartu zuten, bueno, lehendik zegoen materialare bai hartuko zuten, baino ahoz jasotako lan amudia entzuen Barandiaranik. Baino gero ahoz jasotako hori historikoki kontrastatu beharrean, pixka bat horren inguruan
mito batzuk sortu ziren, eta behar ziren, nola baita esateko, bere buruan sinisten ez zuen, edo bere buruaz akomplejatua zegoen euskal mundutxo batek, hori behar beharrezkoa zuen. Baina nire iduripena da, ja iritsi dela garai bat, euskaldun asko, prestatuak, unibertsitatetik pasatutakoak, eta zera bat, revisio bat behar duela horrek, bestela, parragarri xamar gelditzen ari dela, pixka bat, nola baita esateko, euskal mundutxoaren mitologia hori sortu zuten eta horren inguruko zehar ez da. Gauza gehiago hori esango dituzke, baina xaloa telebista etorri den, ba, zabaldu egingo dira, baina kritika gehiago hori gara zalduko dira gero, zuekin... Bendurrik gabe. Hori da. Bai. Ez, esan nahi dut, eta esango dut, honek beldurrak kendu gialako eta hau da nire gidaria, orduan, gaur bertan, orain dika segitzen da hori. Orain txe bertan nabaritzen dut nik esate baterako bazuloak direla, eta gainera Euskal Unibertsitatean bertan sortu da hori, ez da? Mitologia horri eutzi nahia. Aleia, eta horrek sortzen baitu alako sentimentu izako bat. Osa hori behar beharrezkoa da, eta mitologiak ez dut nik ukatzen. Baino, bere siritzagun zer den mitologikoa eta zer den historikoa. Eta horrein sartuko naiz, Basa Jaunaren kontu honekin. Edo zeinek ikus lezake sarean, ez naiz hasiko esaten, baina Basa Jauna personaik mitologikoa bat, eta ezagunenetako bat, euskal mitologian ikusten baldin baduzu sarean, eta da, nola bat esateko, basoko ez dakit kultura edo ekarriko baliku bezala, eta basoko jauna, ez da, orduan, nik papertxo txiki bat ekarri dut, eta zerren artean, iduripen bat egiteko, hau, banazazu hortxe, lehenbiziko, hola, kontrapuntua, edo lehenbiziko, zera, argia sortu zitzaidana izan duzen, Trabukoren liburu hau, aztertzen ari nintzela. Trabukoren gertaera hau badakizue, goizuetan badakizu bat deitzen zaio, Trabuko izaketera, Lesaka, goizuta, Elama, hor inguru horretan, hemendik oso aparte ezten inguru horretan gertatu da ezta. Orduan, justu Elama artikutzan dago, Elama, eta Elamako buru horretan Basa Jaundegi bat azaltzen da. Toponimo da. Horrek piztu zidan lehenbiziko argia ez da, Basa Jaundegi. Hau, lehenbiziko datu, niretzako, historikoa da, ez da mitologikoa, baizik historikoa. Eta gero, paralelismo hori eginez, esan nuen, Ola Jaun, Ola Jaundegi. Jaun, Jaundegi. Orduan, herri askotan bada etxe bat Jaundegi izena duena, eta herri guztietan, herri askotan behintzat bada jaun bat, jauntxo bat bai omentzen, baina jaun hori generalean zen hiri batetik etortzen zena, edo aristokrata bat, edo ez basotik hiri etortzen zena, justu alderantziz. Herri hori bino, zibilizatuagoko hiri batetik zetorrena. Ola Jauna gauza berbera zen. Ola gizona, ferroia, nik ez nuke esango ferron eta Ola Jaun gauz berbera denik, Ola Jauna da niretzako ferreriaren jabea, nagusia. Eta horiek ere generalean nagusiak izaten ziren jauntxo batzuk eta hiritatik etortzen zirenak. Eta Ola Jaundegia, esate baterako artikutzan bertan bada Ola Jaundegi, goizuetan bertan bada etxe bat Ola Jaundegi izena duena, eta seguru nago Lesakan ez dakit, baina toponimia edo ikonimia aztertzen baldin baduzue, azaltzen da baitare izen hori. Orduan, logika elementala. Jaun, Jaundegi. Ola Jaun, Ola Jaundegi. Iritik herrira datorren jauntxo aristokrata bat. Zergatik alderantziz? Basa Jaun, Basa Jaundegi. Alegia, zergatik Basa Jaun da basotik, ez dakit ulertzen duzuen. Zergatik mitologikoa Basa Jaun. Orduan, argi hori piztu zitzaidan. Gero, mito horietan, ikusten baldin baduzue, Basa Jaunaren mitologia horretan azaltzen da, bai, Martin Txiki Errementari, oantxe indute pelikula bat, Martin Errementari, ez dugu gaur lehitzen nuen, eta, bueno, gero horrek zehatuz bat, dio pixka bat, Xaloako gazetari honek. Oso zabalduak dira, ba, aurreneko ereiteak
alegia gari ere iten edo erakutsi zuela Basa Jaunak, Martin Txikik trampa bat ikasi ziola Basa Jaunari, edo zerra, ez da gizzer, bada, ipuña badira ba, gaztainosto bat, eta gaztainostoaren koskak zehatuta handik zerra egiten, eta gero errotare baita. Orduan, zibilizazioa Basa Jaunak erakutsi baldin badu, nola da posible aurrerapen horiek basoko Baso Jaun mitiko batek erakustea. Esan nahi dizut, generalean, gaur nondi datorkigu zibernetika, edo esan nahi dizut, mobilak eta basotik ez datorkigu, esan nahi dizut, iritik edo zeatik. Orduan, hori xe izan duzen nire evoluzioa edo horrela. Orain joko dut, 30 bat urte atzerago. 1987an, Koldo Pastor delako bate Iruñeko Kontserbatorioko zuzendaria izan dua, eta kompositore ona, eta gainera fisiko kire badu golako nola esango nuke bandik, direktore ze bat bere zerakin da horrela ematen du, nola esango nuke bandik, Mozarren galaiko kompositore horietako bat ematen du, bera. Eta horrekin, harremanetan ez dakit nondi sartu nintzen, uste dut horiek Donostiko aldizkari batekin edo pixka bazutela poesiaren munduan, eta gaina beren zegoen lesakar bat Irazoki gaur egunean, zean dagoena Francisco Javier Irazoki, harrek suerte izan duzuen gut tontoak gara, eta zeatu zen, maite mindu zen, edo zea oso editora frantses batekin, dirudun zea batekin, eta uste dut ekorri zela honara euskerari buruzko lanen bat egitera dorrela, emakume hori, eta harkin zeratu, eta Parisen bizitza dela. Eta oso ongi. Eta, bueno, beste bide bat eraman du, esan dizut, ni beti esaten nion, ik euskera guk baino hobekio enteratzen du lesakarra izan da horrela, eta zergatik ez du baino, bueno, berak beti izan du, esan, beha, ez nik ez din ere hizkuntza literarioa erdara duk, eta zer da horrela, eta ez zen sartu euskararen munduan dorrela, baino. Eta, orduan behintzat, Koldomek esan zian, Koldo Euskaldun berria da, baina desente benperatzen euskera eta Basa Jaunaren azken kantua titulu amantzi da. Eta, a ber, letra zerbait egin behar diakik, a ber, pixka berak esplikatu zian, Basa Jauna, leheno esan dudan, eskema mitologiko horietan, ez da? Eta nik xalo orduntzen hasian ditzen, ni Euskaldun literaturaren munduan eta pixka sartu berri xamarra, ez da, gizarin bat obesti irabazti baldin bat nuen, eta akordatzen naiz nola inizkion, osea letrako eskorba nola inion, pixka tartu nuen zibilizazioaren hasieran sua bezala, pixka bat, hitz jokoa basikoa zen, sua eta izua. Osea, izua hori beti hor gelditzen da, izu basatia, baina baita ere izu irikoare badugu, eta osea, muga horretan, eta sua pixka bat eman dezagun zibilizazioaren lehen simbolo bezala sua hartu du, eta gero ufoni horrekin jokatuz, dolako ze batzu. Hori utzi nion letra hori, eta bueno, berak bere bidea segitu zuen. Eta hor non, joan den urtean, deitzen didan, atziku, oroitzea iz, oain dela 30 urte, nola letra bat, zera tola eta. Ba, estrenatzeko asmoa diago. Eta nik hor durako evoluzio hau izan duan nuen Basa Jaunarekin, ez da nik esten, ni zesan bardio eta gizon, zesan bardio nik gizon hori ban, izan duan evoluzio horrekin, ez da. Eta nola bate moldatu benuen hori, ez da esan nioen, bueno, pues zera izan duen, eta baina ez duen hori pentsatzen, eta horrela, eta bueno, bera pixkaz gerditu zen, eskema musika opxita eta horrela gerditu zen, baina estrenoa egin zuten, eta koreografia pixka kanbiatu zuten, eta nik uste guain dikane berriz, Iruña, Madriden ematekoa dutela uste dut hori edo, ez da, esan zian bintzen, eta intzuten presentazio bat Iruñen, eta horrela gerditu zen. Eta hori gertatuta, gero xiago, leheno esan dugun liburu hau, bueno, pamielatik deitu ziaten, nola egiten ari ziren, nahi zutela pixka bat, laguntza bat bazutela, eta Euskal, barkatu, Nafarroako idazlei buruzko, Euskal idazlei buruzko radiografia moduko bat nahi zutela, eta bakoitza bere estiloan edo zehatxoan egiteko ez da. Eta nik esan nion, leheno esan duena, ni etzakit oso nire burua literat, totzat jotzea ere pixka lotxare ematen zaila, baina ni azkeneko bolada honetan aritu nauk pixka bat, lehenu esan duena, Eliz eta Udal Artxiboetan, gero pixka bat hor aztertzen duena dokumentalki ahozko altxorrarekin kontrastatu, eta hortik ateatzen den ze horrekin, ba, zehozer forma literario ematen horrela, eta
bazeukat zerbait esateko, zeren ordun txin gertatu zen pastorren eta ze hori ez da, eta aur honein nola bat kontradizio edo kontrapuntu honein nola bat bide bat emateko asmoa dit, eta bai, lasa, bakutza bere atorrela eta ordun prestatu nuen hau hauxe pixka bat, eta horregatik dago tituluare horregatik jarri diot, osea, bak, a ber, bak egin nuen hori pixka bat musika nola zen, da bakekin joko eginez, eta gainera justu ala delako, Basa Jaunaren azken kantua da bak, nola baina esateko ez, eta orduan, gero pixka baita ere gaurkotuz, alegia nola baina esateko, Basa Jaun hori eta beti gizonezkoak eta tratatua eta nola izan den eta mitologia hori ere gizonezko nola intzuten, orduan kontrapuntu gisa emakume batek egingo balu bezala hori, bueno, pentsatu nuen pixkoa nola egin ez da, eta orduan jarri nituen elkarrizketa moduko bat gizonezko baten eta emakumezko baten artean eta kontrapuntu modura, ba, alegia Basa Jauna bakarra ez, Basa Andreare azaltzen da eta Basa Andreak esplikatzen du pixka bat alderdi mitologiko horreri kontrapuntu historikoa emanez, ezta? Eta ipuina hemen dago zehatuta, azalduta, nik uste ez naiz gehiago luzatuko, nik uste literatura ez da hitz egitea bakarra irakurtzeare badat, orduan Luisek oso idea ona izan du, partitu dizu, ale bana, eta orduan etxean lasai irakurri, eta gustatuko litzaiake nire telefonoa ez da egiten hemen jasoko baldin bat gero eskatu, idazleon problemarik handiena izaten da, eta bueno, barkatu gainera, lehen bizina hori naiz, ni naiz momentuan hitz egiten hori tegoa, eta ez dut eskerrak emana ditu gero aztuko zait, eta eskerrak emana dizkiot, bueno, lehen bizina deitu zian Margak, esanez, ba, udazken literarioak joan den urtean nola gintzen dituzten, eta urtean ere egiteko asmoa zen dutela hemen, Donezte ben, eta aberretoriko tenitzen da, bai, oso pozik, eta berak eman zidan lehenbiziko zea, bai, eske esan digu pixkat Luis Gardek esan digu baduzula hemen Basa Jaunari buruz zerbait esan behar eta begira, eta ez da nire burua, ez da gara ni privilegiatutzat, baina hemen hogeita meretzi idazle azaltzen dira, eta baliteke norbatek berak idatzitako ipuin bateri buruz hitz egiten non bete aritu izatea, baina igual apustu inoruko inorrez dela aritu eta hau berar ez da aritu izango. Eta niri behintzat aukera hori eman dit, ez da, esan edizut, hemen idatzitako ikun bat eri buruz hitz egiteko eta hori, eskertzekoa da. Eta oraindik gehiago, zeren, klaro, mito hori dena, ni hartu nintzen liburu hau presentatu zenean, eta hau ere esango dut, garbi, eta hau testigu izango da. Esate baterako, liburu hau batera, eta gero xiago ingen nuen, pixka aurako luntzki izako bat, presentatzeo izako bat, nola, zen ora, ez txantarean ez nuen egin zen, Iruñeko... Bai. Bai, elkarte batean. Bai, ze batean, ez nintzen. Nik uste nuna hau ni baino abispatu bat zela, baina nire gisa despistatu samarra idazle guztiak zela. Eta orduan, han argazki batzuk atera torrela. Eta justu argazki hartan ere ez nintzen azaltzen. Eta, klaro, sumatu nun pixka bat ordurako ez da egin. Klaro, liburua ja banatua zen ordurako eta irakurri izango zuten. Eta, igual, askotan, aber, gu sensible samarra gara eta igual ikien ditugu paranoia, idazlea eta artista erdi paranoikoa izaten da askotan, ez da? Eta ni pentsat idurripen horrela, ez da ongi, ez du jendeak ongi hartu izango, ez du asimilatu izango hau, edo ez da nola iduritu izango zailon, edo... Eta ni impresio horrekin galditu nintzen, eta sekulako poz hartu nuen, amarkak ditu eta honek aukera hau eman didanean, ez da? Eta horregatik eskertu nahi dut, Donezteko udala eta kultura zaila berez egita amarga, eta Luis ere bai, aukera hau eman didalako, ez da? Eta zuen honezkero esaten hasiko zarete, ojala ez bazizut eman, zere ja lo hartzen ari gara. Baina hori da pixka bat, esan nahi nuena, ez da egit, igual, esan nahi dut, nik ez du alabe, ez nahiz etorri sermoio botatzea, ni nahiko nuke elkarrizketa bat, ez da, familikoa bagina bezala, gura soak eta seme alabak edo nahi duzun bezala, edo, osea, giro txo batean, ni horretara etorri nahiz. Eta ez dakitola beste esan beharrik banuenik ez dut uste bintzatu. Osa, pixkat, sarrera bezala, klaro, igual motz xamar, igual usteko zenuten Basa Jaunari buruzko sekulako teorizazio bimo. Esan bartakoa esan dut, hori da, kontrapuntu modura, pues hori, niretzako Basa Jauna da, paralelismo egin da, hor, banatu duan,
zehortxetan azaltzen den bezala. Niretzako jaundegi, ola jaundegi eta basa jaundegi direzio berbereko desarroiloa izan dut. Eta behar bada ez dut esan basa jaun hori artxibotan ibili naizelako, askotan egiten da hor ematen diren basa jaunari buruzko ba, leize zulo batean bizit eta bat izu, osea, pixkat salvajismo horrekin, klaro, horrek ematen duz alako sentimentalismo zela, sortzen du alako aureola bat, ezta? Eta, no seke, genio del bosk eta ez dakiz erda. Beira, baso hitza, ni bilen ezen urte horietan, oso berandura arte ez da saltzen. Beti azaltzen da, monte y bosque. Eta baso erderazko, klaro, badakizute idaz lan horiek gehiena daude erderaz, tarteka azaltzen dira, goz batzuk horrela. Eta oso berandura arte baso ez zaita azaltzen. Eta baso azaltzen zaitan den erderazko, euskerazko pasarte batzuetan, beti sinonimo bezala monte o montazo. Hori asko erabiltzen zen burnioletarako edo zingauzaterako, ezta. Eta esan ez duena, igual importantena, niretzako basa jauna da, goizuetan hori azaltzen da, Orreagaren goizuetan den historia da pixka, Orreagaren menpe izan zen, eta bueno, herri petxero bat izan zen nola bete esateko, baina hemengo mendientako jaunak izan dira, hori historia pixka dakienak, eta ni ez da, bat, nire gure historia doretzat eta gutxiagotzat, eta ez da ikerle hola, ikerle, ze hori, osea, ni naiz, afizionatu bat eta kitxo hori. Eta Bertizko jauna, nolabait idea bat egiteko esan edo nik, basa jauna izan diteke, Bertizko jauna, edo Aralarko jauna, edo Aldudeko jauna, edo horrelako, osea, ez da egitu lertzen diazun, hori xe da basa jauna. Osea, eta atzerago jo ezkero, eta ongi aztertuzkero, hori nik uste historikoki frogatu ditekela. Eta, bueno, nik hemen egiten duan tesi hau, ba ez dakit, norbatek baldin badaki edo mitologia gustatu baldin bazaio, gustatu balitzake, pues ez batziko ni ez neuk irekin konformez, eren ni oso mitologizalea izan du nauk eta gainen uste diat egia hori dela, eta edo alderantziz, erdia mitologikoa izan zitik egin eta beste erdia historikoa edo hori azteko, gero itzin dugu beste. Ah, bueno, a ber, jo, mira, honek oso bueno, partitio nahi bat ima duke. Bai, partitio dugu, eh? Claro. Ez nahi zen teraturen bia, zede despistatu nahi zen. Errelatoa dei txuleta. Ez, igual, ez baitu pelmada bizartu nahi. Ni nahi dut pixkat, hori, eta gero edo zin gauzari buruz. Nere zakarkarin bat edo gustatu ez zuen gauzen bat edo las konfiantza osoarekin eta ez izan bildurrik minduko nauzutenik edo horrela. Horixe bai, beti esaten diat lagunari nik. Bira, minez emateagatik, gezurra esatek, asko ze mina hundiagoa ematen zidak, egia esan eta mina emateak, zuzenen mina emateak baino. Ni, olakoa naiz, nerez. Eta horregatik naiz, pixka bakar xamar bizi naizena, hola, zibilizaziora etortzen naizenean beti pixka tola. Ari hori hartzeko... Gasto itxura, o gasto famartzen. Aipatu zenidan, zera basa jaunaren ari honekin, baten bat haserretu zela, zure, hori ere oso zurea da, zurekiko erreakzio arrunta da, ez da, ohikoa, eta baten bat benetan haserretu zela, zeba, kentzen zenion, nonbait bere mitotxo, ez da, orain pues, ikastoletan edo eskoletan erakusten, eta liburu guztietan, zen duz baita ekartzea, etxean bai, ohikoa ez da, euskal mitologia, eta basa jauna, pues, oinetarako hilea, eta ez dakiz zer, gure mostrutxo hori pelutxezko panpina, ez da, binean da. Eta baten bat, haserretu zela zurek. Bai, bera, izenik ez dut esango zeren, klaro. Xaloa da. Baina, a ber, baina, bueno, da, oso mundu txotikia da euskararen mundu txotikia, eta seguro ulertuko duela ulertu behar duen, eta ni herri literaturaren munduan esan dizuet, ni euskaltzaindian hilero biltzen ginen, hori ere desegin da, egia esan, harrigarria iduritzen zait, euskal kultura deus baldin bada oraindik behintzat, herri kultura da. Zeren, a ber, kultura kultua eta herri kultura zer den horri buruz ere diskutitu genezake, nik ez du uste bere izten direnik, ez da, edo leheno, bak, aipatu dut, zeharka baldin badare, edo kompositore kultoriek, herrien gandik zenbat edantzuten edozein badaki edo, bueno, edozein artistak ez da. Baina, nire burua oso ongi ikusten nuen herri literatura, euskaltzen diren barrenean, oain desegin da, talde hori, eta
egia esan fundamentu handirik ez zegoen, eta nik ez dut gidatzeko asko balio horregatik hartu dut gaur ere, zera, Luis Gardeta. Orduan, Basajaunari buruzko ze bat, gainera liburu batzuk argitaratuta daude, eta biltzen ginenetako bat, lagun bat zen, eta euskal kulturaz, ni baino jantziagoa segurazki, eta erudizio handiagoko persona, baino, hortze honen bere mundu horretan ez da, eta gainera, bueno, bere emaztiarekin, eta separatuta, zehatuta, berez da zubieta, ez hemengo zubieta Naparrokoa, baizik zubieta Gipuzkoakoa da, eta handik atera, eta Araizko herri batera, ez da herri izena esaten badu ja dena esan dago, eta bordatxo bat hartu zuen, eta ez dut uste Basajaun degi jarri zion, baina bintzat Basajaun uste jarri zion. Eta askotan biltzen ginen, klaro, bildu eta pixka pitzein genuen, zen liburu atera ziren dorrela, eta gero afaritxo batein, da orain ari garen bezala, izken, aritzen ginen, ba, solasean, ez da. Eta generalean, eta elkarria darra jotzen, bakoitza bere paranoiak izaten zituen dorrela, eta askotan, eta hau atera nuenean, bua, osa, nio, aserretu esan nahi zuten, zera aintzen, ez da, klaro, eskema guzik. Eta orain esan duzuna, nik ulertzen dut, klaro, irakasleak ari dira, zer, eta ez dut esaten hau, osa, bombardeo bat bezala behar dini, baina, pixkan hasi iran esan dudana, gauzak beren onera ikartzen joan behar dugu, eta ikerketa lana hori da, nik neonek, ez dakitu handiara goie urteko esan dago gauzak, jo, batziko zehaztakeri esan duen. Osa, horrela da pixkat, beti ikasten joan dugu, horrela. Eta badakit, klaro, egiten dute programazio bat eskola baten esate baterako, eta ez honen berri ez dakit ez da, eta klaro, programazio bat egina daukate, eta bere numeri eta irakaskuntza guztian, sare guztian hartu dute, pues, zuk esan duzun hori, ez da, Basajaunaren mitologiko ze hori. Eta, klaro, irratian entzuten dute hau esate bateko, ez, gaurko grabazio eta umek zer esan behar dugu. Klaro, eta hori, ni konstiente naiz pixka problematikoa dela, baina horregatik isilik utzi behar dugu, alai, esan nahi zut, gezurra aurrera jo dezala eta egiaik ezin da esan. Nire problemaik handina hori da, gauz gehiagotan ere, bai, gero itzen gudu beste gauza bat, eta behar baldin bala baina. Nik eskatzen duen bakarra da, nik kontrastatu dokumentuz eta ahoz, eta egiten dudan lan pixar horrek, ez dut esaten beste bino. Nabalde maduzu gutxiago, eta nire mailan, eta nik uste dut ez naizela fanfarroia, naiz leitzan bizi, goizutarrak xaloa guakara eta xalo xamarra naizela uste. Zakar xamarra, bai, goizutarrak ala, dia. Inoxoa, generalean inoxoa, zakar xamarra izaten da. Eta fanfarroia izaten da zakurtxioa eta diplomazia gehiagorekin, eta horri da. Baina, nik nire mugan berri oso ongi badakit, eta lehenu esan dut, gai honetan hasi banitzen nire horretxegatik hasi nintzen. Ez oinarri kultural bat ez nuelako, eta pixka bat, ni lehenbiziko honek esan du, azterketak nola ingenieritzan horrela hasi nintzen, eta gero euskara beti lotu nuen euskal kulturarekin. Eta horretan saitu dut. Eta moztu bai, enrollatzeko joera dut, eta orduan zuek galderain moztu lasai eta ikere bai. Kontu horrek da, gure mitoak eta gure egiak maite ditugula. Eta behar, bai. Eta bai, baina haber noraino aliegatzen garen. Nik uste, mi gai honi buruz, bueno, nik, beren, bueno, ez zain gustatzen, eta ez dakit, eta nik eskolan sekulan, ez dute gai hau aztertu eta aurrekin egon baina. Baina, galdera bat, aipatu zu eta behar bada Bertizko jauna, Arbidezeko jauna, ez da Dinorro jauna, izaten altzirela, edo Basa jauna, ez da, eta hori frogatzen aldera. Nola, artxibotan edo nola frogatzen alda hori eta orko jaunar zirela. Hoi? Bira, ipuñortan azaltzen da, esan dut, Basa jaundegi esan dut ez da. Badago elaman, Basa jaundegi bat badago. Azpeitin, etxia hortxe dago, eta Basa jaundegi bat badago. Andoainen, Basa jaundegi bat badago. Hemen, Naparro aldean, oain ez nahiz, akordat duztut, hemen, osea, horreak alde honetan, horreak anbertan behar baldin bada, horre etxe baten eguzten, txen, ez dut bukatu, orduan. Eta, ezkion ere bai, orduan, Basa jaundegia saltzen da ez da, bueno, hor, hartuari hori,
eta lotu erderarekin. A ber, hau noiztik dator izen hau. Zein bizitu zen hemen? Hasi gaitezen, zer ematen digu Basa Jaundegi horrek? Ematen du paraleloki zuk es, nik esan duan hori, el señor de tal, onara etortzen zen. Hortxe dago, ikerlana hortxe dago. Basa Jaundegi hori ez da, utxetik atera izango ez? Ola Jaundegi ez aterazten bezala. Ola Jaunden atzentik, osea, nik Ola Jaundi badakit, olako jauntxo egon dut, esate baterako goizuetan, pues, alduntzin garrak izan dutzen, urte askotan, Ola Jaundegiko jadek. Eta artikutzakoan minondotar batzuk, osea, eta orduan, hor azaltzen diren etxe horietako el señor, osea, bilatu diteke, horregatik esaten dut, nire muga, nik atzaldu dut, nire muga, baina nik iten dut, nire eta paralelismoak eman ditut. Osea, esan nahi zut, zergatik onola da posible Basa Jaundegiren evoluzioa aldrebez izatea, osea, jaun jaundegi eta Ola jaun, Ola jaunen alderantziz, nola da? Ez dakit, ni datu batzu eman ditut. Hori da. Bueno, zure erantzuna, o zuri eman dugu erantzuna hori da. Ikerleak egin behar du, hartu eta frogatu hori. Nik hor baditut, batzuk, nik esaten ditut esate bateko. Sancho, hor ipuin bat, ipuin batetik abiatzen naiz. Esteren Zubiko ipuin batetik eta Antxo Basa Jauna aipatzen du. Eta hor, nik ez dut lotu orain digan, baina seguru aski, hor, esan nahi zut, ez dutela dokumentu, nola esan hori zuenik, hola, feazenteik esaten dena, fedegilerik, alegia, Antxo hori Basa Jaundegikoa zera, baina kasi-kasi seguru zaitu, datu asko ikusi nahi zelako. Eta horra zaltzen da, Antxo motz Elia, Elia zen behitalde bat, behitalde bat, bakada, nola bat esateko, osea, orduan hemengo hazienda, nagusitasun guztia behiak zuen, osea, inaiz hartzaintza sartu bitartean. Hori da beste mitu bat hartzaintzaren, baina, bueno, ez nahi, gero nabalimo zitzen genezak horretaz, baina. Hori igual hori izango zen, Elizondo Fofiritan hitz egiten horretaz, baina. Baina, esan nahi dizut, osea, klaro, seguru, nire itzalarekin ez nahi fiatzen ni, baina, esan nahi dizut, kasik seguru joko nukenik, Basa Jaundegi horren atzean, dagoela gizon aristokrata bat. Eta, ez dakit, ematen ditu desate bateko, nola dago, lukuren, Antxon lukuren pasarte bat baita ere, ez dakit, ez du berakin hitz egin, berakin liburu atzeatu dut eta zertzen dut, eta edo beste, eta eman ditut ejemplo, berriz ez errepikatzatik, alegia esan nahi zut, nola liteke errotaren funtzionamentu bat, edo gariaren, ereitearen, zea, martingala guztiak basoko batek jakitea, edo burniola baten funtzionamentua basoko batek jakitea. Esan nahi dizut, nik ez dut imaginatzen mobil bat sortzen gure atxona hartzaia, ez dakit. Hori da. Bueno, luzatu ina izo baina ere, horregatik, eta kontziso, gauz bat, eskatu dizut, nik hori, nik egingo nuke, aleia, zuk norbateri eta zere burua konbentzitu nahi baldin baduzu, eta ikertzea gustatzen bazaizu, hartu Basa Jaundegi horiek, azter, nada duzu, horra azaltzen dira, galdetu ez dakizert. Bueno, nahi dut toponimo hauen edo ikonimo hauen pista segitu nahi dut. Aber azaltzen den hemen, alegia, zibilizaziotik datorren, el señor de tal, ezkioko jauna edo ez dakinongo jauna. Hori egin bat, nik esaten nien ez, nire aldeko normala den bezala, nire aldeko datuak ematen ari nahiz. Eta kontrakoak entzuteko hori presna, bo. Bueno, entzunak edozkagu, mordoska bat, esan dugu, hor da bola zabaldu bat. Eta ez dut irautzarik egin nahi, Lasai, Zure burutazio bat. Hori da. Orduan, zergatik eman nahi zaio Basa Jaunari beste itxura bat, esan edo, zuk erraten duzu, zure ikerketetan oinarri dut, ematen du jatorrian dagoela aristokrazia, hortik handatzetik. Orduan, zergatik mitologiak eman nahi dio beste itxura bat, ez? Ez, a ber, nik... Esto kontrakoa, ez? Bale, a ber... Zergatik uste duzu eman daitekela hori... Ez dut uste hori, a ber, igual nik gastogoa naiz Barandiaren da hori baino, esan nahi zut, a ber, hori ez dago gastakeriz egina. Nik uste dut dagoela egina, bueno, a ber, denarez nuke esango... Inoxoak ere ez ziren, eta ez zaikitenak ere ez ziren, baina nik uste ikerketa faltagatik, eta, klaro, berak bilduz,
claro, lehenago esan dut. A ber, zu imaginatu, ez da gauza bera orain hemen hizketan ari garen bezala, eta orain dela egun urte, edo da gehi urte. Esan nahi zut, baran diren horiek, Euskarren mundu txonen nola bateko forma bat, eta nola bateko koesio bat, ez? Kosmobizio bat, edo zea bat eman nahi zioten, eta komplejo horren ere buelta eman nahi. Baina, mito horiek sortu zirenean, nik uste dut, kasik esango nuke, igual sinistuta, a ber, ez hori, ja hori noxio, ja izate izango dut, ez, galdetu ikende honi, baina, bai, nik uste igual, fede txarrez, ez zutela eman. Nik fede txarra goa ikusten dut, orain, hau ikaragarria da baita ere, baina, bueno, xaloa, a ber, igual galduko duzute xaloa, a ber, esan nahi dizut. Eta, klaro, ontan zentsurak eta gutzi zen dut, mira, eta ez, burun ez tokat, orain, komunikabideetan ikusi baldin baduzue, atera dira azkeneko oso denbora gutxian, Lekeitioko armintxa, osea, kobazulo pila bat atera dira, eta sekulako aurrera penak izan du dira. Eta hor dago, unibertsitate bat atzetik. Esan nahi zut, arkeologia bat. Eta dago, zientzia bat. Nik horre esan dituzten gauzak, oain ez dira horratzen, izate bateko hartza baten ezurra, hartza eme baten ezurra, ez da gizert, klaro, feminismoan modan dago. Orduan, esan diren gauzak, eta esate baterako, Donostiako zinemaldian sartu da, telebistan entzuten nuen, nola armintxako hortan, nola egin dituzten irudiak eta nola zaldu diren. Ekusin behar dira irudiak nola pintatuta, nola zehatuta esan dizut, ederki nabaritzen da, dena montaje bat dela, eta saltzeko, esan nahi zut, hori ere denik esaten dut. Horren beharra badago gaur egunen, esan nahi zut, gezur hori asmatu, hori bai fede gastuagoa dela, esan nahi zut, eta gaina unibertsitatetik, eta arkeologia zientzie batetik datorrena. Eta ez dizut hori bat, datu objektiboak baditut, esate baterako, iparraldean, alegia, oain mugimendu bat sortu nahi da, eta euskarari buruzko, eta alfabetatuak zirela, eta emakumeak ez da gizera, eta liburu baten, eta hor ere unibertsitarioak daude, eta Londresko zehara liburutegi batera joan, eta han dokumentu bat harrapatu duetela, ez da gizera. Otoi zato etxera. Otoi zato etxera horrelako hor ibili da, komunikabideetan ibili da, liburu hori. Ez da nik egina, iparraldekoak ez dut esango, laguna dualako eta arriskoan jartzen dualako. Eta berak konprobatu du hori ere dena asmazi bat dut. Orduan, nire oso ongi duritzen zait iparraldea potentziatu behar dugula, eta ez da gizar egin behar dela, eta hau ere bai. Baina nik esaten dut, hainbeste datu, hainbeste erlikia dauzkagu, azkeneko leheno esan duan bezala, 500 urte hauetan, zuk zinezko datu bat ematen duzu, eta hori baztertu egiten da, esan nahi dizut, nire horrek ematen dit pixkat. Ez da ginola esan, esan nahi zu dago. Eta, klaro, nik hau esatea dati kasik, ja, ez, hemen txebertan nio leherdi traidoretzat joko nauzue, eta hor du, ezin badut hau esan nik, edo igual esan diteke, hain simplek, ni zentsuratu minionak esan zian, baina arkeologia zientzia bat da, osongi, zientzia bat, nik esaten dut, abe, zuk utzi, nik esaten duena eta jendek esan zala, gezurra esaten ari nezela eta ez da gizera eta bakizer, utzi jazu, baina, ni sena badut, beti esan izan didate, sena hundiko persona naiz eda. Eta uste dut, badu dala. Hau ere, senik abez dateratzen. Basajonera hau. Baina, sena, zer da sena? Utsetik datorrena, nik esan dut, 40 urte dala maztzat artxibotan lanean. Eta gainera, beste gauz bat esan nahi dut. Txokokeriak ez dira estimatzen edo ez dakizera. Nik goizuetan eta leitzan, bakar-bakarrik, goizuetako eta leitzako artxiboak aztertuz, Euskal Herri osorako balio duten datuak atera ditut, eta hementxe dago bat. Basajaundegi artikutzen harrapatu nuen, eta lehenbiziko argia hortxetik atera zen. Eta honek balio du Euskal Herri guztirako eta beste datu gehiago ere baditu.